Hau, egun guztioi zetan esaka behar da, agortakoa naiz, eta nena agortan globarekin dut daukagu. Errutina ezteko, besoa gurutze forman jarriko ditugu. Erpurua agora begira, atxamarrak elkartuta eta belauna igoko dugu aldakaren altuerara. Arnasa botatzerakoan erpurua bera eraman, sorbalda belarrietatik aldenduta, eta arnasa hartzen duzunean erpurua gora. 8 aldiz errepikatu. Gora bera errepikapen bakarra da, eta belauna aldatu. 8 aldiz, gora eta bera bakarra da, sorbalda aldenduz. Hanka ondo luzatuta eta belauna aldakaren altueran. 8 eta 8. Ondoren lurrean jarriko gara. Zubia egingo dugu pelbisa igotzen eta ipur masaila astutuz. Saiatu oinak ipurditik ez aldentzen eta belaunak aldakarekin lerrokatuta mantendu. 8 errepikapen egingo dituz. Jarraitzeko, igotzerakoan belauna igo eta jeizterakoan jeitsi. Igo eta jeitsi. 8 hanka batekin eta 8 bestearekin. Orain hankak zabalduko ditugu, oinazpiak elkartuko ditugu eta pelbisa igoko dut berriro. Besoak luzatuta eta eskuak ahoz gora. Ipur masaila astutu eta jeitsi. Pelbisa igo, saietzak finkatu, ipur masaila astutu eta jeitsi. 12-15 bat egingo ditugu. Alboz jarriko gara. Ukondoa, sorbalda, aldaka eta belaunarekin lerrokatuta. Goian daukasun hanka luzatuta eta oina alboz jarrita, besoa gora edo gerrian. Pelbisa zabalduko dut. Ipur masaila astutu eta aldaka igotzen dut. Beko belaunarekin eta ukondoarekin sakatuz. Mantendu hemen, edo hor, nahi duzun lekuan. 10-15 segunduz jeitsi eta errepikatu 10-15 segunduz. Alboz aldatuko dugu. Ondo kokatu kondoa, sorbalda eta belaunarekin lerrokatuta eta goiko hanka luzatuta. Aldaka igo, pelbisa zabaldu. Ipur masaila astutu eta mantendu. Besoa gerrian jarri nahi baduzu edo gora eraman, mantendu 15 segunduz. Jeitsi eta igo berriro. Alde bakoitzeko 3 aldiz errepikatu. Hurrengo ariketarako 4 hankan jarriko gara. Eta ukondoak belaunetatik gertu jarriko ditugu. Eskuen orpoekin sakatzen gora noa bularra ondo zabalduz. Behera noa eta eskuaren orpoarekin gora zoaz. Jeitsi eta igo. Ukondoak lurrean kokatzen ditut belaunetatik gertu eta eskuaren orpoarekin sakatzen dut gora egiteko. Momentu oro bularra zabalduz, horrela egoten saiesteko. Ariketarekin jarraitzeko, hanka luzatuko dugu. Kontrako aldera eramango dugu eta bueltatu. Hanka arrastaka eraman eta bueltatu. 4 hankan gaude eta hanka ondo luzatuta. 8 alde batera eta 8 beste aldera. Espero dut zuen gustokoa izatea.